Dudes, ¿qué pasan? ¿Qué pasaron? ¿Qué pasaron? Ser modus saudete. Let's do this. Quit that. Quit. Ahorita. YouTube. Ongi etorri lagunek. Zer moduz zaudete. Ondo esperatzen dut. Gaur ongi etorri klasean nire lagunek. Ni kaixo Scott naiz. Maitasunaren eta rock'n'rollen irakaslea naiz. Eta nire klasean euskaraz hitz egiten dugu, lagunek. Ez gazteleraz ez, frantsesez ez, txinoz ez, euskaraz, barkatu mesedez, beti euskaraz. Gizona. Agian txinon hitz egingo dugu, agian frantsesez hitz egingo dugu, eta agian inglesez hitz egingo dugu. Baina, normalian, okorrenean, euskaraz hitz egingo dugu. Zergatik. Euskaraz bizi nahi dugu eta ez dugu sentitzen. Voila. Eta zer gehiago. A ver si funciona esto. Estoy aprendiendo todavía cómo hacer funcionar todo esto. En live. Estamos live, lagunek. Esto es live. Esto no tiene nada que ver con grabación. Euskaraz hitz egin. Kaixo Mila, kaixo Kastre, zer moduz zaudete. Ondo esperatzen dut. Bueno, hau da nire hiztegia euskaraz. Eta oraintxe, pixka bat hitz egiten ari dugu. Goazen lagunek. Laguntzen dit mesedez. Bueno, lanpurda bat egingo dugut. Lapurda, vamos a repasar. Lo tengo aquí. Ondago. Hemen dago. Hau da nire hizkuntza euskeraz. Review. Egin dezagun laburpena bat. Goazen. Egin dezagun laburpena bat. Lehenengo. Adibidez. Euskaraz saiatzen ari naiz. Hizkuntza oso polita da. Esaidazu galderarik baduzu. Hemen nago. ¿Dónde puedo conseguir el PDF? Ser PDF. Zein PDF lagun. In 876. Eta jarraitu nire mesedez. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Asko laguntzen dit. Asko laguntzen dit. It really helps me. Eta partekatu nire. Zortzi zer. Ez dut ulertu, barkatu. Kaixo Ekai, zer moduz. Zer moduz zaude. Kaixo Barandi, kaixo Victor, kaixo Maria. Ongi etorri nire klasean. Eskerrik asko etortzeagatik. Gaur laburpena bat egingo dugu. Hau da nire hiztegia euskeraz. Eta goazen. Ni Scott naiz, kaixo Scott naiz. Estatu batuarra naiz.
eta orain Euskal Herrian bizi naiz. Duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko. Eta egunero klasea bat egiten nahi dut, egiten ari naiz zuerekin. Oso ondo hitz egiten duzu euskaraz. Eskerrik asko Ekai. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Eta partekatu nire live mesedez. Zure familiarekin, zure txakurrarekin, etc. etc. Asko laguntzen dit, hori da. Goazen. Eta batzuetan, eskerrik asko Mane Txalberdi jarraitzeagatik, nire jarraitzeagatik. Oso jatorra zara, oso jatorra zara. Eskerrik asko. Eskerrik asko Araitz. Kaixo, zer modu zaudete, lagunek? Duela urte bat, Euskal Herrira, etorri nintzen euskari ikasteko, eta duela 8 hilabete daramatzat euskaltegian, datorren astean hasten ari naiz euskaltegien berriro. Eta bai, posten naiz Euskal Herrian. Oso gustatzen zait Donostia eta Gipuzkoa, Bizkaia, Euskal herria osona. Eta bai, kaixo Nerea, kaixo Karamoko, kaixo Ekai. Goazen, laburpena bat egingo dugu. Euskara saiatzen ari naiz. Zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Nire ustez, bizitza zaila da. Baina zergatik ez, euskara ikasten ari naiz eta... Bueno, eskerrik asko Nerea, oso jatorra zara nire jarraitzeagatik. Eskerrik asko. Chapo zurentzat. A ver si hay un opari bat. Hat. Un emoji bat. Hat bat. Bueno. Araitz. Yolanda, zer moduz? Zein da zure euskal musika talde gustukoena? Nire ustez oso gustatzen zait noski kantautore tak Mikel Laboa bezala nola esena du hemen daude nire zerrenda. Begira, hau da nire zerrendan musika euskeraz, begira. Galdera ona da. Benito Lertxundi oso gustatzen zait, baina gustatzen zait Roten 13 ere bai. Oso gustatzen zait nor gehiago. Oso gustatzen zait Olaia Intziarte. Ahots berak ahots oso polita daukat. Eta Chill Mafia entzuten ari naiz, garazi noski. Joan den astean, bideo bat egiten dut Chill Mafiako. Begira, hau da nire TikTok. Eta zu garazi zein musika entzuten ari zara. Euskeraz. Zer gomendatzen? Begira, hau da nire kontua, TikToken kontua. Hau da nire bideoa, Chill Mafiaren bideoa. Ha tenido bastante éxito. Donostian bizi naiz, Yolanda. Ainoa, galdera ona da. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Eta partekatu nire live mundu osoanekin. Chill Mafia asko gustuko dut beraien kontzertu batera joango naiz. Bai? Noiz.
Horregatik entzuten dut joan den astean nola esaten da they broke up. Entzuten dut hautzi egin ziren joan den astean. Ez da Chill Mafia. Ez dakit garazi baina entzuten dut joan den astean Chill Mafia hautzi egin ziren. Ez dakit. Where you at? Zuriola surfing yesterday? Ah, Daniel. Ez. Zergatik. Ikusi ¿Viste a alguien que me parece? Baina Zuriola joan noa bi aldiz aste enero. Nola izaten da a menudo euskeraz. Non goa zara zu, Daniel? Grosekoa zara? Arratsaldeon Antzoni, zer modu zaude? Kaixo futbolediz, kaixo Xavier, kaixo zer moduz? Kaixo ekai, sarritan, zer da sarritan? Eskerik asko. A menudo, oso jatorra zara zaudete. Zurriolara joan naiz sarritan. A menudo. Sarritan. Ono lo esan dut? Zurriolara joan naiz sarritan. Ona da ala ez? Esan, mesedez, esan ni, mesedez. Etorri Zumaira. Oso gustatzen zait Zumaira. Nola esaten da, invitame, ekai, futbol. Joaten naiz sarritan. Zurriolara joaten naiz sarritan. Oso polita da. Esaldi ona da, esaldiak. Zurriolara joaten naiz sarritan. Ez da? Deban egonda zaude. Egonda zaude? Ez. Oraindik ez. Baina joan nahi dut. Non goa zara zu oier urbizu debakoa zara? Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez lagunek. Oso gustatzen dit. Asko laguntzen dit. Eskerrik asko enaitz. Oso jatorra zara. Oso laguntzen dit. Naitz. Begira. Moni zurentzat. Enaitz. Opari bat. This live setting. Ez dakit baina. Bueno. Opari bat. Musu bat. Abesti eurixan dantzan. Bideo bat egiten dut. Begira. Ondago. Oso gustatzen zait abesti hau. Gatibu, ez da? Zurekin batera Gatibu, hemen dago. Bai. Begira nire kontua TikToken bideo bat badago. Eskerrik asko Yolanda, oso jatorra zara, asko laguntzen dit. Partekatu nire live mesedez lagunek, oso jatorrak zaudete. No. Zuen? Begira. Euskara oso hizkuntza zaila da. Baina horrelakoa da bizitza. Nire denbora hartzen ari naiz. Eskerrik asko zer da. Nanuntzioa. Eskerrik asko olatz. Oso jatorra zara. Musu bat zurentzat. Eskerrik asko Ale.
Oso jatorra zara. Musu bat zurentzat. Nitik. De mi. Nola esaten da, de mi. Nitik. Ez dakit. Zaina, baina oso polita da. Ados nago Olatz González. Euskara oso hizkuntza polita da, ederra da, eta nola esaten da, estoi itzuli, non dago nire itzuli. I'm proud to learn euskara. Hori da. Eta asko harro nago euskara ikasteaz. Baina zaila da. Oso zaila da. Baina badakizu, horrelakoa da bizitza. Ez dut sentitzen. Saiatzen ari naiz, ha? Nire denbora hartzen ari naiz. Ez da otro remedioa. Euskal Herrira batirako bizitzea pentsatzen duzu? Betirako. Adibidez ekai? Betirako. Zer da betirako? Barkatu. Ez dutu lertu. Ez dutu lertzen 100%. Betirako. Bete. Para siempre. Ikusiko dugu. Ekai. Galdera ona da. Baina ikusiko dugu. Ez dakit. Agian, behar bada. Oso gustatzen zait. Eta euskara jakin badut noski Euskal Herriran betirako bizitzea nahi dut. Oso galdera ona da. Ondo moldatzen zara pazientziarekin oso ondo egingo duzu. Jolanda, oso jatorra zara hori esateagatik. Eskerik asko. Egunero klase bat egiten ari naiz TikToken. Hau da, Kaixo Scott klasea. Euskaraz hitz egiten dugu zergatik. Euskaraz bizi nahi dugu eta. Eta hemen Donostian behar bada. Agian zaila da euskaraz hitz egiten jendearekin. Jendearekin. Baina nire idea zen TikToken mitza praktika egitea. Eta oidek. Hau da nire klasea. Eskerrik asko etortzeagatik. Betirako, bai, para siempre. Hizkuntz beria niretzat. Eskerrik asko. Apuntzen ari naiz. Edazten ari naiz. Betirako. Para siempre. Betirako. Eskerrik asko eneko. Oso jatorra zara. Kaixo bad. Kaixo zer moduz zaude. Zer moduz Bizkaien. Guazara zu ere bai. Bad. Mundaka ez. Baina ondoan da gau. Nola da. Arratsaldeon. Baina ez dakit. Ez dut gogoratzen. Oso hiri polita da. Bermeo! Noski! Zer moduz Bermeo? Arratsaldeon Lundruz, zer moduz? Inigo, zer moduz? Bai, berriro laguna. Zelan zaude, haupa. Beste egun da lagunek, hau da nire klasea, ongi etorri. Hemen gaude. Eta gaur laburpena bat egiten ari gara, euskeraz, baina beste zerbait gehiago egin nahi dut nire klasean.
jolasten ari naiz, adibidez musika bat tokatzen ari naiz, eta zuen klasea nola esaten da adibinar. Asmatzen ari zaude? Bai. Eskerrik asko puntos! Username B, C, Iru, Bederatzi. Eskerrik asko nire jarraitzeagatik. Oso jatorra zara. Zein da euskeraz gehien gustatzen zaizun hitza? Zein da euskeraz gehien olatz? Zein da euskeraz gehien gustatzen zaizun hitza? Eskerrik asko. Agur oielmuz. Ez dut ulertu meunuko barkatu. Zer esan nahi du, zein da euskeraz, which euskeraz, den gustatzen zaizun hitza. ¿Qué más? What is the word? Eskerrik asko Inigo, Aristegi. What is the word you most like in euskera? Zaila da. Nire ustez... Garagardoa! Ez. Adibidez... Noski. Oso gustatzen zait hizkuntza hau. Noski. Erraza da. Garagardoa bai. Garagardoa noski barkatu. Barkatu. Oso erraza da eta oso útil. Oso ez dakit. Eta zer gehiago. Primeran nago. Hizkuntza asko gustatzen zaitut. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez lagunek. Asko laguntzen dit. Baina galdera ona da. Oso ona da zure galdera olatz. Orain non bizitzen ari zara? Bizitzen adibidez herriak edo zer Inigo. Zer adibidez. Pasara garagardo. Oso ondo esten zaizu euskera. Eskerrik asko ikero lano 6. Oso jatorra zara hori esateagatik. Jarraitu nire euskera ikasten laguntzen jarraitzuko mesedez asko laguntzen dit. Eta partekatu nire live mesedez. Eskerrik asko Josune. Oso ongietorri Josune nire klasean. Ni rock'n'rolleko eta maitezuneko irekaslea naiz. Ez naiz politikaria, ez naiz business dude, ez naiz ez dakit. Maitasuneko eta hizkuntzeko eta rock'n'rolleko irakaslea naiz. Eta nire klasean euskeraz hitz egiten dugu. Kaixo, Liruz, zer moduz? Kaixo. Baina eskerrik asko ikero lano 6. Pasara. Ok. Guazen lagunek. Ok, lagunek, begira. Abesti bat joko dut, eta esmatzen lehenek irabaziko du. Prest zaudete? Abesti bat joko dut, eta esmatzen lehenak irabaziko du. Oh, freaking hard to say, holy shit. Eskerrik asko arraitz. Prest zaudete?
Prest zaudete? Venga. Zein embestida. Ez. Ez aldapan gora. Ez da aldapan gora. Baina hori da eneko arabez. Lasai. Oso ondo. Punto bat eneko entzat. Gerezi nola esaten da. Apuntatzen ari naiz. Esaldi ona da. Hortzen ona da. Kasi! Nola esaten da kasi? Barkatu. Nola esaten da kasi lagunek? Bueno. Next song. Urrengo abesti. Ia, I know that. Pazientzia nirekin garrantzitsua da. Zergatik. Robotua bezala hitz egiten dut. Euskeraz. Eskerrik asko nola izena du. Eskerrik asko zior. Ni jarraitzeagatik. Ia, bai. Eskerrik asko. Okay. Urrengo abestia. Prest zaudete? Prest zaudete, lagunek? Goazen. Eskerrik asko naio. Ongi etorri nire klasean. Eskerrik asko gerrezi. Ongi etorri nire klasea. Urrengo abestia. Prest zaudete? Goazen. Bai, ete ez da. Baina zein abesti. Hori da, oidek gerezi. Oidek. Gu geu garena da. Eunuko gerezi. Kontuza gereziekin, ha? Kontuz gereziekin. Gerezi nola esaten da, ez da awake. Is awake. Hau da mediodia, baina gerezi ez nadago. Ez lo egiten du gerezia medio de arratsaldean. Gerezi ez nadago. Venga, besote bat, venga. Prest zaudete? Horrengo. Okay. Iker. Who got the first point? Eneko, punto bat. Gerezi, punto bat. Urrengo ebesti. Prest zaudete? Baina prest zaudete? Goazen. Erraza da. Berria. Bueno, hau da ederaz, barkatu lagunek. Hau da ederez. Euskeraz nahi dugu, Barkatu. Euskal musikan. Euskal grupo talde da, baina euskeraz nahi dugu, Euskal. Guazen. Ya hicimos eso. Goazen. Barkatu. Erraza da. Prest zaudete? Bai, bulego da. Kantu bat oian. Oso ondo, oso erraza da.
Bai. Oso ondo, oian, punto bat, oian entzat. Guazen. Urrengo abesti. Guazen. Hau da, desberdina da. Guazen lagunek. Urrengo abestia. Zer da hau? Zer da abesti hau? Barriek direz, ia pixkat zarela iteko jartzen dugu zan. Bai, ez dut ulertu deunko baina bai. Zer da hau lagunek? Entzun. Yes, gerezi! Lagunek. Kontuz lagunek. Gerezi ez nadago, Bai. Roten 13. Nire talde gogokoena euskaraz. Ok, prest zaudete, urrengo abesti. Azkenian. Abesti honetan, ama puntu balia du. Balio ditu. Ama puntu. I know I sound like an idiot. Barkatu. Baina euskeraz hitz egiten ari naiz. Hitz egiten dut. Barkatu. Datorren urtean hitz egingo dut bertsalari bezala. Baina orain robotua bat bezala hitz egiten dut euskeraz. Barkatu. Baina horrengo abesti azkenean eta ama puntu balio du. Prest zaudete? Eskerik asko. Guazen. Eskerik asko. Oso jatorra zara. Guazen. Entzun. Arenese, bai. Baina zein abestia. Zein abestia da. Guazen. Berez ezinak ez. Guazen. Guazen. Badakizuen eda ala ez. 5 segundu. 5. 4. 3. 2. 1. Eta 0. Sentitzen dut. Baina hau da, Arenese auzoan izena du beste honek, hauek. Eskerik asko, jarraitzeagatik, fizontente, oso jatorra zara, ongi etorri lagunek. Bueno, pentsatuta daukazu Euskal Herrira etortzea? Kaixo Lu, kaixo irzer norazo, eskerik asko jaitortzeagatik. Ni ipini dut izena ez du uzten, abai? Nire,
Barkatu. Ez dut ulertzen. Ez nadago. Está despierto. Is awake. He's awake. Está despierto. Bai. Kaixo Ander. Kaixo lagunek. Ok, guazen. Bestea besti. Jola ona da. Guazen, baina barkatu, entzun ona. Guazen. Ups, hemen dago. Presaudete? Nik ez diat inoiz esango. Inegin beharra zein den. Nik aspaldi egin nien aukera. Bai! Eunuko eununax. Jotake zutagar. Eunuko eun laguna. Hau, sukarra ongi. Bai. Oso ona. Ongi etorri lagunek, jende asko nire live daude. Ni kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, eta duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko, eta orain Donostian bizi naiz. Eta oso posten naiz euskara ikasteko, mesedez jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, oso laguntzen dit. Zergatik ez, bizitza txikia da, eta euskara bizi nahi dut, zuek bezala. Eta nire ustez euskara oso hizkuntza polita da, ederra da, baina kontuz, oso zaila da. Baina badakizu, horrelakoa da bizitza. Bizitza zaila da. Ez dut sentitzen, euskara bizi nahi dut. Eta hau da nire klasia, eta nire klasian euskaraz hitz egiten dugu. Kaixo Leire, kaixo! Asko lagundu oso ongi, ez asko ongi. Asko lagundu oso ongi. Ez dut ulertu Leire barkatu, baina eskerrik asko. Eskerrik asko zure laguntzeagatik. Arratz, kaixo Arratz, eskerrik asko, Arraitz 15. Oso jatorra zara jarraitzeagatik, niri jarraitzeagatik. Bai, jotake unax. Eta bihotz, Adriana Perez, eskerrik asko Adriana. Non bizi zara kitaro, bai, Donostian bizi naiz. Kaixo Beñat, kaixo Lere. Lere, ezagutzen duzu goazen? Aha, bai, programa bat telebizia, no? Telesaia da. Idea ona. Asko lagundu osongi. Goazen. Ok. Ulertu dut. Idea ona goazen. Go. Azen. Hori da? Oso ondo. Bai, primeran daukat iPaden. Eta idea plan ona da. Horregatik euskara erraza da programan, ez da? Bai, umentzako telesaia da, baino lagunduko dizu. Idea ona da. Mia esker Leire. Zu oso azkarra zara. Eskerrik asko. Ni Tony Stark? Zer badakizu. Nola badakizu. Ez. YouTubeen eri badakizu, bai, baina primeran badago ere bai, eta primeran oraintxe doain da. Doain da eta oso ona da. Azkarre eta ausartazu.
Oso jatorra zara hori esateagatik Leire. Nire laguntza zara, laguna zara. Eskerrik asko Mairutxa, niri jarraitzeagatik oso laguntzen dit. Oso laguntzen dit. Partekatu mesedez nire live, zuen familiarekin, zuen lagunekin, oso laguntzen zait. Noa Alonso, estatu batuarra naiz. Mexiko berrikoa naiz, estatua da, estatu batuetan. Ego mendebaldean dago, Texas eta Arizona artean dago, justo artean dago, zuzenean. Eta han ez dago jende askorik, estatu oso lasaia da eta polita da. Baina badakizu telesaia Breaking Bad? Breaking Bad Mexiko berrikoa zen. Heisenberg Mexiko berrikoa da. Asko laguntzen dit esaten da ez oso lagundu. Ez, oso lagundu. Asko laguntzen dit esaten da. Ez oso lagundu. Asko laguntzen dit. Asko laguntzen dit. Oidek? Horrelako? Asko laguntzen didazue, se dice. You guys, asko laguntzen didazue. Eskerik asko, zuzendu nire akatsak mesedez. Noski, mesedez. Zuzendu nire akatsak mesedez oraintxe. Hori bai, oidek esaten dugu nire klasean. Non jaio zinen. Ronon, ez dut ulertu eunukoen zure galdera. Jaio zinen. Non jaio zinen. ¿Dónde nací? ¿Dónde nací? Non jaio zinen? Bai, ¿dónde naciste? Bai. Pixkanaka. Pazientzia anirekin mesedez lagunek. Arratsaldeon Mask Pepper. Posten naiz ¿cómo se dice? Me alegro de verte. Erraza da, baina ez dakit nola esaten da esaldi honi hau. Nola esaten da me alegro de verte. Kaixo egoitz, kaixo zer moduz. Ongi etorri nire klasean. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta eskerrik asko zure lagunda asko laguntzen didazue. Laguntzen didazue. Quiere decir, me ayudáis mucho. Oidek? Eskerrik asko Leire, nire bai. Eskerrik asko zure laguntzeagatik. Asko laguntzen didazu. Badakizu, dakizu. Uxer, 8-3-2-7-8-2-8-5 eskerrik asko. Asko laguntzen didazu. Posten naiz zu Badakizu, do you know? Badakizu? Do you know? Eta dakizu no. Baina nola esaten da, tú sabes. Adibidez. Tú ya sabes, tú sabes. Nola esaten da. Dakizu. Apa, zer moduz irande. Kaixo. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeagatik. Begira, nire klasean asko irakaslea. Eta asko laguntzen didazue euskeraz. Eta nire ustez, aro modernoan hizkuntzak ikasteko modurik onena da.
Nik egiten dudana garrantzitsua eta ona dela uste baduzu partekatu nire live zure familiarekin, zure lagunekin mesedez laguntzen dit. Eskerrik asko NSVSM. Eskerrik asko. Eskerrik asko partekatzeagatik eta nire jarraitzeagatik. Jada janduzu. Zer da jada? Zer da jada, Max Pepper? Eskerrik asko, Mikel. Oso jatorra zara, nire jatortzeagatik. Kaixko Aian, zer moduz? Oso ondo. Already. Jada janduzu? Nire lagunak. Ez dut jan zuentzat, nire klasea garrantzitsuagoa da. Bai, jada jandut. Bai, jandut. Pasta bonitoekin. Oso ona izan da. Iada esaten da jada idazti. Iada esaten da jada idazti. Leire. Eskerrik asko, baina ez dutu lertu 100%, barkatu. Ez dutu lertu 100%. Zer da iada esaten da jada idatzi. Iada idatzi. Koma bat nahi behar dut. Iada janduzu. Iada. Como casi. Casi. Eskerrik asko. Zior. Ongi etorri nire klasean. Eskerrik asko nire jatortzeagatik. Eskerrik asko Leire. Gaur Leire oso esna dago. Leire osna dago nire klasen. Irakaslea zara Leire. Eskerrik asko, Bravo, chapeau, Leire. Oso laguntzen didazu. Oso laguntzen didazu. Me ayudas mucho. Zelan zaude gazteako, zer moduz? Ongi etorri nire klasean. Oso posten primeran nago. Zergatik ez? Pronuntziatzen da jada eta idazten da jada. Bai, gracias Karpi. Oso zuere bai, irakaslea zara. Eskerrik asko. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeagatik mesedez. Eskerrik asko. Zuzenda nire katxak mesedez euskeraz. Nire ustez auro modernoan hizkuntzak ikasteko modurik onena. Eta asko laguntzen nauzu. Edo didazu. Eskerrik asko Leire. Oso jatorra zara. Eskerrik asko NSVSM partekatzeagatik. Nire live. Eta bai. Azkenien abesti lagunak. Hau da erraza. Beri txarrak. Zer da abesti hau? Oso erraza da. Goazen. Zer abesti dau. Abesti honetan. Erraza da. Venga, hori da gerezi. Beti gerezi, Beti gerezi da. Beti gerezi. Kaixo Jargi, zer moduz. Kaixo arratsaldion. Eskerrik asko. Ongi etorri nire klasean. Arratz, Karpi, Leire, mesedez. Zuzendu nire akatsak. Nire notaken
no importa donde. Zuzendu nire akatsak mesedez. Zaila da, esnatuta dago. Esnatuta dago. Esnatuta. Esnatuta dago. Esnatuta dago. Yes! Eskerrik asko. Hau da nire nola esaten da, my notes. Nire notak, nire euskeraz. My notes. Oharrak, nota mentaiak, bai. Nire notak, zer da hobeto? Oharrak edo notak? Nota mentaiak. Oharrak, ez. Notak, hobeto, ez da? Bai. Hau da nire notak euskeraz eta mesedez lagunek. Zuzendu nire akatsak. Atxak asko ditut. Ia da janduzu? Ya has comido? Bai, eta zu, mast pepper? Ia da janduzu? Zu ere bai? Dakizu oharrak hobeto eider? Bai? Zer da hobeto? Oharrak edo notak? Oharrak edo notak. Notes. Jada hitza ia da. Esaten da, baina jada idazten da. Euskera. Qué rico, ¿no? Uy, jada. Jada, ok. Jada esaten da. No, eda. Jada idazten da, baina iada esaten da. Iada. Eskerrik asko Leire. Eso, si no lo apunto, dice iada. Uy. Oh my god. My fingers are fat today. ¿Ya has comido? Has comido, mira. Oso ondo. Do you know Badakizu? Badakizu, ¿está, Eider? Bai. Hombre. Euskaltegien. Dakizu, baina kalean badakizu, ez da? Noiztik ari zara ikasten? Donostian. Donostiatik ari naiz ikasten. Donostiatik ari naiz ikasten. Noiztik. Bai. Baina noiz, ¿cuándo? Duela bederatzi iabete daramatzat euskaltegian. Bederatzi iabete daramatzat euskaltegian. Eta duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko. Nola esaten da? Niri kabuz. Oso gustatzen zait euskara. Eta nire kabuz euskara ikasten ari naiz. Zergatik. Duela urte bat, nire abizena Zuniga Euskal Jarrikoa zela ikasi nuen.
Eta geroztik nire helburua euskara ikastea da. Eta orain jatorrikoa da. Hori da eskerrik asko Aian. Nire abizena Zúñiga euskal jatorrikoa zela ikusi nuen. Eta geroztik, desde entonces, geroztik, nire helburua da euskara ikastea. Zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Eta hemen nago, oraintxe. Hemen nago, ez dut sentitzen, euskara bizi nahi dut. Eta egunero klasea bat egiten ari naiz TikTokian, zergatik, horregatik nire ustez aro modernoan hizkuntzak ikasteko modurik onena. Ez dut sentitzen. Musikaria naiz, estatu batuarra naiz, Mexiko berrikoa naiz, nire aita Mexikoa da, nire ama Eskoziakoa da, eta bai, zer gehiago legunek. Esaldi galderarik baduzu, esaidazu galderarik baduzu, esaidazu galderarik baduzu. Bai, beste abesti bat mesedez, gerezi. Gerezi beroa dago. Eskerrik asko eskerrik asko ni jatortzeagatik. Eskerrik asko lere, bai, oso ondo da. Jatorrikoa da. Noiztik, desde cuando, noiztik, bai. Noiztik, desde cuando. Noiztik ez desde cuando. Barkatu laguna. Noiztik, desde cuando, noiztik. Ulertu dut. Baina noiztik ez da hizkuntza normalia niretzat, baina orain bai, noiztik. ¿Desde cuándo? ¿Desde cuándo? Noiztik. Ez dut sentitzen, Iron Man, esan ni duzu, hori esan nahi bardin baduzu ez dit axola esan, abai? Ez dut sentitzen, I don't mind. Esan nahi duzu? No. Eskerrik asko zure galdera, leire. I don't care. Me da igual esan nahi dut. Nola esaten da, me da igual euskeraz bizi nahi dut. Modo de tu opinión. Me da igual de tu opinión. Berdin zait. Axola zait. Obeto, eta axola zait. Zer moduz. Nire besti, bai. Nire besti, guztuak euskeraz ederra izango zen dira. Nire besti guztuko euskeraz nire aztezkin edo zinen. Axola ongi, berdin dit. Eta dit axila. Berdin zait. Berdin dit. Eta berdin dit. Bai. Axola dit. Euskara bizi nahi dut. Eta zure opiniona, axola dit. Axola zait. Bai, axola zait. Ez da transitiboa. Nire ustez, orain euskara nahi dut, eta zure opiniona, axola zait. No, that's not right. Bueno, axola zait. Me importa ez dit axola. No me importa. Axola zait me importa,
Ez dit axola. No me importa. Oso ondo. Me importa. Eskerrik asko Aian. Kaixo, ongi etorri klasean. Axola. Ez dit axola. Esan dit, batzuetan esan dit, nire aurpegia pillin bezala. Nire aurpegia pillin bezala. Zuzenean, ala ez. Me da igual. No me importa. No me importa. Oso ondo ari zara, eskerik asko Elma pi. Jarraitu nire mesedez, jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Oso laguntzen dit. Am I saying that right? Asko laguntzen didazue. Eta partekatu nire live mesedez. Asko laguntzen didazue. Eskerik asko Magi. Eskerik asko Elma pi. Jarrik duzu beste abesti bat? Jarrik duzu beste oraintxe? Jarriko? Oraintxe? Jarriko duzu abesti bat? Jarriko duzu? ¿Vas a poner otra canción? Bye. Oraintxe. Eskerrik asko pasentziagatik, ha? Goazen lagunek. Hau da, bueno, ikusiko dugu. Asmatu. Abesti bat joko dut eta asmatzen lehenek irabaziko du. Zer dau? Asmatu. Zer da? Zein da abesti hau? Ez dakizu? Zaila da, ha? Hau da negu gorriak. Kaixo. Negu gorriak. Barkatu. Bai. Oso abesti polita, bai. Beste abesti, guazen. Presaudete? Oso gustatzen zait taldeo hau. Goazen. Eskerrik asko deje nire jatortzeagatik. Hori da Aratz 15. Oidek. Punto bat zurentzat Aratz 15. Maule Muffin Xeberutzaren abesti da. Oso talde ona da. Bravo, bravo. Bueno, horrengo abesti? Zein da zure abesti gustukoena? Euskeraz, oraintxe, abesti honetan, abesti hau. Oraintxe.
Entzun. Entzuten. Entzun o entzuten? Entzun. Entzun. Hau da nire abesti gustokoena oraintxe. Bai. Oso abesti polita da. Bai, Noain Rotenaren abesti da. Galdera ona da. Bai, irrati, ados nago. Oso abesti polita, bai. Bai. Baina, gero, oso nire gaur, nire kontuan, bideo bat egin dut. Eta nire lehenengo abesti euskaraz ikasten ari naiz. Hau da nire kontua TikToken. Eta gaur txoria txori ikasi dut. Begira, hau da nire live. Begira, hau da nire live. Oh, weird. Begira, hau da nire live. Espejo. Infinitua da. Espejo. God, what? Espejo. Sordina, zer da sordina honetan. Begira. Nire abesti gustukoena kolore komore. Goazen, Magi hogeita bi. Goazen. Kolore komore. Non dago kolore komore. Kolore, Mikel Dukau, Zaldi Bobo. Kolore, bai. Yes. Goazen. Goazen. Come on. Feel the vibration. Bai. Ados nago. Zergatik ez, Oso abesti polita da. Abesti polita da. Gustatu zaizu, bai? Dantzatea gustatzen zait? Zelako temazoa, bai. Ondon. Kaixo user. Magi barkatu. Dantzatu oso gustatzen zait, eskerik asko. Zuzendu nire ekatxak mesedez. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Asko laguntzen didazue. Yes! Yes! Ondo esan dut. Yes! Asko laguntzen didazue. Nire beste gustukoena da zurekin batera. Yes! Bideo bat egin dut. Duela bete. Non dago. Hemen. Zurekin batera.
Oso abesti polita da. Oso ondo hitz egiten duzu, eskerrik asko DG. Esan kaixo jare gora irakurketa mesedez. Esan kaixo jare gora irakurketa. Zer da hau? Ez dut ulertu. Jason, zer da hau? Esan kaixo jare gora irakurketa. Ari zara hobetzen eskerrik asko Magi. 22. Jaja, zertzean nere ama. Zer da zertzean nere ama? Eskerrik asko Huser 6 lau 2 0 bost lau bederatzi bost bat bederatzi 0 zazpi bederatzi. Oso jatorra zara nire jarraitzeagatik. Baina ez dut ulertu esan kaixo jare gora irakurketa mesedez. Ez dut ulertu. Zer da hau? Barkatu. Nire euskera is still my euskera is a work in progress. A ver si tiene sentido. Nire euskera aurrera doan lana da. Nire euskera aurrera doan lana da. ¿Tiene sentido eso? Ulertzen duzue? Nire euskera aurrera doan lana da. Ulertzen? Na. Bai? Bai? Esan aldut? Esaldi hau? Normala da edo ez? Ala ez? Badago zerbait hobeto? Bai, zentzua du? Oso ondo. Eskerrik asko itzuli. Nire euskera aurrera doan lana da. Eskerrik asko zure pazientziagatik nirekin, eta eskerrik asko etortzeagatik nire klasean. Hau da kaixozkaten klasea, euskera hitz egiten dugu zergatik, euskera nahi dugu eta duela urte bat, Euskal Herrira, Donostiarra, etorri nintzen nire familiarekin, bai, Euskal Herrian bizi naiz oraintxe, Donostian bizi naiz. Hau da, nire ogela Donostian. Eta egunero, klasea bat egiten ari naiz, eta ondago. Hau da nire zuzenekoa. Nire klasea zuzenekoan dago, egunero, astelenean hasta ostiralean. Astelenetik ostiraliara. Asteburua ez. Barkatu baina nire semearekin denbora pasatzen nahi dut. Baina estatu batuerra goan nahi dut. Ongi etorri. Joan nahi dut, bai. Zenbat zoaz euskera ikasten. Bederatzi iabete daramatzat euskaltegian, eta datorren astean, hasten ari naiz berriro euskaltegian. Oso polita da egunero ikastean nola hobetzen duzun zure euskera. Begira, mas pepper, ez da? Baina eskerrik asko zure lagundu. Oso laguntzen didazu. Eskerrik asko. Eta mas pepper nire lagun ia egunero nirekin dago klasean. Eskerrik asko mas pepper. Zure laguntzagatik. Ez da laguntzeagatik? Laguntzagatik da? Edo laguntzeagatik. Zer da? Zure laguntzagatik edo laguntzeagatik. Laguntzeagatik.
ere bai. Biak. Oso ondo. Eskerik asko user bat zazpi iru, bueno. Kaixo, nire lagun Jasone ere euskara ikasten ari da. Animoak bidali mesedez. Eskerrik asko, jarri. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Oso laguntzen didazue. Asko laguntzen didazue, bai. Laguntzeagatik por ayudarme. Laguntzagatik por tu ayuda. Chris, estatu batuarra naiz. Mexiko berrikoa naiz. Baina orain Donostian bizi naiz. Laguntzeagatik. Por ayudarme. Ayudarme. Eta laguntzagatik por tu ayuda. Laguntzagatik. Por tu ayuda. Ayuda. Laguntzarengatik por tu ayuda. Laguntzarengatik. Eskerrik asko zure laguntzarengatik. Eskerrik asko laguntzarengatik. Bakarri. Ez da? Eskerrik asko DG. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Mesedez lagunek. Asko laguntzen didazue. Esnatuta nago. Oraintxe esnatuta dago. Zergatik Donostian bizi naiz eta euskaraz bizi nahi dut. Eskerrik asko user eta nire klasean euskaraz hitz egiten dugu. Eskerrik asko Maria, oso jatorra zara nire jatortzeagatik. Abestia badauzu Magi? Beste abestia? Kasu ontan laguntzeagatik esaten da. Baina beste moduan ere izan daitek eskerrik asko aize. Jarri, jesu nire bai. Animo, egin gogor. Eskerrik asko kute. Kaixo Scott, zer moduz da zure euskara zaigo. Maite, kaixo. Egunero betzen ari naiz. Euskara oso hizkuntza zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Bizitzaren filmoteka, zein filmoteka? Zinemaldia? Kentzazpi erraza da ulertzeko? Bai. Beste bat da. Benga, goazen. Jolatzen ari gara. Goazen. Lagunek, beste bat joko dut, eta asmatzen lehenak irabaziko du. Prest zaudete? Iklean eta nik jai gustatzen zait jarriko duzu. Bai, goazen. Prest zaudete? Goazen lagunek. Erraza da. Hau da erraza. Kute fácil, erraza. Punto bat, venga. Beste abesti. Erraza da. Iargia da. Venga. Elduna zazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora. Orain arte ez dut aurkitu, abagunerik honen. Hori da, kute. Kute amastuta dago. Asmatuta dago?
Esnatuta dago. Kute esnatuta dago. Amona maitea. Maitea. Abuela maitea esan du. Abuela maitea, baina amona maitea hartzen ari naiz ere bai. Lortzen ari naiz ere bai. Puntu bat. Goazen. San Juan bezperako gabaza argoria espero dugu. Pixka bat zaila da. Bereziki kostaldean Errazagoak ez. Goazen. Entzuten. Azke. Maite, kute. Bai. Azke maite da. Bai, Aimar. Azke maite, agian. Bai, azke maite. Haupa, hai. Azke maite, goazen. Oso polita da. Oh, beste, venga, horrengoa. Horrengoa. ederra izango da. Eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, uxu bat larrunen. Bai, Aimar. Euneko eun. Puntu bat, Aimar. Venga. Esnatuko. Esnatuko? Esan du? Hizkuntz berria ikasten ari naiz lagunek. Zure eskerik asko laguntziagatik. Eta laguntzaren gatik. Zergatik, begira. Ikuntz berria ikasten dut eta oraintxe abestean dago. Begira. Nire bizitza polita da. Eskerik asko lagunek. Begira. Mesedez, alduzu ik lanet eta nik jai jarri? Alduzu ik lan? Alduzu ik lan eta nik jai jarri? Magi barkatu. Ez dut ulertu. Barkatu. Zer esan nahi dut. Skot, zetak badu abeste bat estatu batuetan grabatua. Abai? Oso ondo. Ik lan eta nik abestia. Abesti da. Eskerik asko Gorka. Haupa lagun, ederto hitz egiten duzu zorionak. Eskerik asko Paule. Paule Muffin. Paule Muffin. Aimar, alduzu eusukarra abesti jarri? Baina, lasai lagunek. Zer egiten ari gara? Oraintxe, jolatzen ari naiz. Abesti bat joko dut eta esmatzen lehenak irabaziko du. Ados zaude? Zaudete? Prest zaudete? Goazen. Ez da haizea. Bai, Magi. Punto bat Magi 22. Negua joan da. Ta. Negua joan da ta. Zea maiz. Paul, estatu batuarra naiz. Inautlo, oso ondo Magi. Horrengo abesti. Prest zaudete? Prest zaudete? Oso erraza da izango da. Oso erraza da izango da. Prest? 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 Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zure. Bai, Paole.
Eta barkatu, el volumen no es fuerte porque después hay problemas nola esaten da TikTok. Me cortan. Por eso el volumen está un poco bajo. Bai, zurekin batera. Bai, noski, erraza da. Nor asmatu, adivina, nor asmatu dut. Nor asmatu du zurekin batera. Lehenengo. Paule. Venga, urrengo abesti. Goazen. Erraza ala zaila nahi duzuen. Erraza ala zaila. Zer nahi duzuen. Holy shit. Zaila, venga, zaila! Goazen, zaila da. Ez da zaila, baina oso agian zaila da. Beste hau, baina oso gustatzen zait. Goazen. Goazen. Hemen non dago. Prest zaudete? Ez da G. Venga. Erantzun. Goazen jartzen baduzu denok asmatuko dugu. Goazen jartzen baduzu denok asmatuko. Ez dut ezagutzen. Zaila da, ez da? Baina oso abesti polita da. Begira. Oso famatia hemen. Abai? Lehengo lapotika? Bai. Lagunak, musikaria naiz. Eta Spotifyn abestiak daukat, ditut. Hau da nire kontua Spotifyn. Baina abesti, hau da nire playlist, Kaixo Scott, Spotifyn eta abesti honetan LLB, Olaia Intziarte. LLB, lehengo lapotikan burua, izena du. Goazen. Jarri zure abesti bat. Venga! Zaila badi zuen, ala ez. Arraza. Esan dit, zaila, pero gero, you don't know it. Tabernako argiak abesti entzun behar duzu, hitz berriak ikasiko dituzu. Bai? Nola zena du? Tabernako argiak? Tabernako argiak. Bai? Tabernako argiak. Eskerik asko. Niri zerrendan dago. Zaila, guazen! Venga, bertso bat. Zaila da,
Venga. Zer da, hau. Ez. Barkatu. No. Should have prepared. Bihar. Prest egingo zara. Egingo naiz. Goazen, zer da beste hau. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen Bai, dizkitanean. Mikel Laboaren, baina zein abesti. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten usten. Zein abesti da. Orduan azten Maite dut, bainaiz, ez. izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Ez da bertso. Ez dakit. Agian bertso bat, baina. Abesti bat da. Zaila da, ala ez. Hau da. Gure bazterrak. Maite ditut maite, Mikel Laboaren. bazterrak lambro, Erraza. Ba, dizkitan. zein da zure euskal kanta gogokoena? Maite ditut Bertso bat da? maite, gure Izena du? Bertso bat? lambroak, izkutatzen Bertso bat? dizkitanean. Baina, bertso bat izena du? Arrazoia dauka. Jarri horrek arrazoia dauka. Jarri horrek. Bai. Arrazoia. Arrazoia dauka. Tien razón. Jarri horrek arrazoia dauka. Jarri izena da. YouTubeen deskripzioa desberdina da, baina. Goazen. Aha! Venga. Urrengoa besti. Urrengoan. Prest zaudete? Goazen. Azkenian. Hau da, besti azkenian da. Jasone? Zer da jasone? Bueno, hau da azkenian abesti da. Ados zaudete? Prest zaudete? Goazen. Mendian larrartean argitzen da loretxo bat. Aurrian Hori da jare. Loretxoa. umetxoari Ze polita da. begira. Oso polita da. Esan nahi dio Oso gustatzen zait. umetxo Lo egin nahi dut. jaio Oso polita da. naiz libre izateko. Bai, uze. Ez loturik ego. Jarraitu nire mesedez, jarraitu nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Norden Jasone Gabiria, guazen, ikusiko dugu. Josene, Jasone Gabiria. Hemen? Ez dut ulertu. Jasone Gabiria bertsolaria.
Jasone Gabiri. Non dago. Baina non dago. Oh. Jasone, bai. Jasone. Aupa, txo, zelan zaude. Venga. Markel. Jarri Iboniza. Iboniza? Bertsolari txapelketa. Bertsolari egon nahi dut. Bertsolari izan nahi dut. Non daude? Jasone Gabiria. Bertsoa.eus. Venga, goazen. Non zaude. Baina ez da grabatzen YouTube. Brigade Loko, bai. Bideo bat egin dut atzo. Brigade no. Jasone. Nola izan. Gabiria. Ez dago interneten. Non dago. Ibon Iza. Hori. Ilmekarrak. Bueno. Ibon Iza. Hau. Arantzak kendu nahi dizkio Bertsolari hau. Jarri. bizi berri bat Gizon oso azkar ikasten du. Posten naiz. izango baidu indarra eta kemena orduan emango baidu Barkatu. ugari bere frutua. Ibon Iza. Benetan? Jarri Jon Maia. Euskal berrisolare famato. Jon Maia. Horregatik interneten ez dago. Jon Maia, venga. Goazen. Goazen. Kantu bat gara. Bai, hemen dago. Kantu bat gara. Anuetan. Jon Maia. Kantu bat gara. Agian egun batez jegiko dira hasten ziren Matalazen azken hitzak. Gure izaitearen destino krudelan eraman gintuzten agian Zugarramurditik, baga, biga, iga, laga, boga, sega. Agian Zarauztik, iki milikiliklik. Urepeleko hartzainari nonagoka ari ginela errezizkiguten titipuntak. Eta ipurtzuloak burdinez lertu zizkiguten, ez dira betiko garai honenak oihukatzen genuela. Da? Hau da? Herriko bat eraman zutenean berekin zeuden ondarrutarra... Bueno, eskerik asko. Ikusiko dugu. Entzuteko dugu. Entzuteko dut. Ziur. Eskerik asko lagunek. Jon Maia. Bueno, lagunek. Bukatzen ari utzi gara. Egun. Eta eskerik asko etortzeagatik. Entzun lokaleko leiotik. Lokaleko. Ez bukatu. Eskerik asko Jason. Oso jatorra zara, baina barkatu. Nire klasea ordu eta erdian da. Egunero. Sino, burnout egingo dut. Burnout, badakizu zer da hau? Inglesez, burnout. Lokaleko. Leiotik. Hemen dago. Betizu tardea. Baina bai,
Eskerrik asko lagunek etortzeagatik. Oso jatorra zaudete. Eta zaude. Oso jatorra zaude. Etortzeagatik nire klaseara. Demasuara. Bihar arte leguna. Animo más pepper. Eskerrik asko Miketarko, Xabi, Unai, User. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zure laguntzeagatik eta zure laguntzaren gatik. Bihar arte klasea eta euskara bizi nahi dut. Zurekin ondo ibili, ondo pasa, gutxi gazta. Euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Oidek, bihar arte lagunek. Agur!